Está claro a estas alturas que Lanbide no es una herramienta válida para buscar empleo. Está claro que Lanbide es un caos. Un caos de falta de recursos, de conflictividad laboral, de atención muchas veces insuficiente para las personas que más lo necesitan. De hecho, no llega ni a intermediar ni en el 2% de los contratos que se formalizan en Euskadi. Por eso, aunque no sea competencia de la Diputación Foral, no podemos quedarnos quietos ante la ineficacia de Lanbide y de las políticas de empleo del Gobierno Vasco. Euskal Herria Bildu quiere poner en marcha en Guipúzcoa un programa especial de inserción laboral para las personas mayores en paro, especialmente para aquellas que tienen una baja cualificación profesional y, por lo tanto, graves problemas de empleabilidad. Funtsezkoa da enplegu politika aktibo eraginkorrak sustatzea eta martxan jartzea, eta horretarako beharrezkoak diren bitartekoak bideratzea. Horregatik, kualifikaziorik gabeko adinekoak merkaturatzeko programa bat jarriko dugu martxan. Hainbat alorrei helduko diena. Lehenik bat, formakuntza jarduerak. Lehenik eta behin, kualifikaziorik gabeko adineko langabetuentzat zenbait merkatu nitxo identifikatu ditugu. Bigarren alorra, pizkarriak eta obariak. Kontratazio publikoetan, berdintasunezko irizpidea kontuan hartzeko sortu dira gizarte klausulak. Tartean, gizarte bazterketa arriskuan daudenen lan merkaturatzea. Neurri honek, potentzialki, enplego aukera berriak ireki ditzake. Hirugarren alorra, lan banaketa. Lanpostu berriak sortzeko, borondatezko lanaldi murrizketak sustatuko dira. Bereziki, lan bazterketa arriskuan daudenei begira. Eta laugarren alorra, sentiberatze kanpainak. Adin, diskriminazioa gainditzeko. Lan eta pentsio erreformak norabide berean doaz. Erretiro adina atzeratzea, bizitza aktiboa luzatzea eta aurre jubilazioak izoztea dira egungo joerak. Horregatik, askotan entzuten dugu, nire adinarekin nora joango naiz ba. Guk aldarrikatu nahi dugu, adineko pertsonek badituztela balioak, esperientzia, kompetentzia, gaitasuna, kaudimena, autonomiarako gaitasuna eta enpleguarekiko erantzukizuna adibidez. Bosgarren alorra, merkatu babestu bat sortzea. Potentzial izugarria izan dezaken neurri berritzaile bat proposatu nahi dugu. Kualifikaziorik gabeko adineko langabetuentzat, bereziki epe luzekoentzat, merkatu babestua sortzea proposatzen dugu. Enpresa, gizarteratze zentro eta enplegu lantoki berezien eskutik.